Irakurzalea bazara, kontaerak eta nobelak idaztea gustuko baduzu, eta zure lan argitaratuta ikustearekin amets egiten baduzu, gaur aurkezten dizugun interneteko orrialdearekin posible izango duzu. Orain arte, liburu bat argitaratzea lan zaila zen, eta idazle gazteek ez zuten bat egiten argitaletxeen filosofiarekin. Baina guzti hau interneteri eta gazte ekintzaile batzuek izandako ideia bikainari esker aldatu eginda. Bubokekin zure liburua argitaratu dezakezu bitartekari barik. Zure idazkiak bertsio fisikoa izango du, hau da, inprimatua, eta PDF-an deskargatua alden bertsio merkeago bat. Gainera, bubokekin soilik saltzen dena inprimatzen da. Papera xautu barik eta iraunkortasunari lagunduz. Eta gutxi balitz, zure liburuak sortzen duen irabazien 180 eramaten duzu. Orrialdean sartu eta zure lan argitaratzeko pausua jarraitu. Prozedura oso erraza da. Erregistratu. Zure lana igo. Zure liburuaren deskribapen fitxa bete. Liburuaren itxura eta tamainua erabaki. Zure azala erabaki edo igo, eta azkenik, zure liburuaren prezioa ezarri. Buboke liburutegian, eleberri, gidoi, klaseetako apunteak, errezetak, komikiak eta gidak aurkitu ditzazkezu. Autore bihurtu Bubokekin.